Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, selektibitateko algebra blokea ikusiko dugu. Azken 5 urteotan, algebra blokean, ariketa hauek sartu dira. Ikusi duzuen moduan, sistemaren eztabaida beti agertzen da. Orduan gaur, ariketa mota hori egingo dugu. Bi 2022ko ohiko deialdian A bat ariketa egingo dugu. Ariketa honetan, sistema hau eztabaidatuko dugu. Eta gero, alfa berdin bat eta alfa berdin minus bat denean, posible bada, ebatzi behar dugu. Eztabaidatzeko, lehenengo eta behin, koefizienteren matrizaren eina kalkulatu behar dugu. Horretarako determinante hau egingo dugu. Bat, alfa, bi, alfa, bat, alfa, batekin. Orduan, Zarrusen erregera erabiliz, alfa, gehi alfa, ken bi alfa berbi, ken alfa berbi, ken alfa berbi, ken bi, berdin 0. Hemen da plus parkatu, bai, bi alfa berbi, orduan bi alfa berbi, ken alfa berbi, ken alfa berbi, joaten dira eta geratzen da bi alfa, ken bi, berdin 0. Orduan, alfa berdin bat denean, determinante hau izango da 0. Eztabaidatzeko, bi kasu dauzkagu. Alfa berdin bat denean, eta alfa desberdin bat denean. Alfa berdin bat denean, aldatuko ditugu alfa guztiak, eta geratzen da sistema hau. Eta ikusi dugun moduan, lehenengoa eta hirugarrena berdinak direnez, hau errepikatuta dago eta kendu behar dugu. Orduan, bi ekuazio bakarrik geratzen dira, egiten badugu determinante hau, ikusiko dugu nola desberdin 0 denez, eindea izango da bi. Eindea zabaldua 3 ez da izango, eta orduan bakarrik izan behar da bi be bai. Baina, 3 ez ezaguna dauzkagunez, izeta txikiago izan da, sistema hau bateragarri indeterminatua izango da. Alfa desberdin bat denean, hau izango da desberdin 0, eta orduan, zuzenean, eindea izango da 3. Eindea zabaldua bakarrik 3 izan alda. Orduan, berdin eindea zabaldua. Eta n, isa, izeta, ez ezagunak 3 dira ere. Orduan, sistema bateragarri determinatua da. Orain, ebatziko dugu, alfa berdin bat denean eta alfa berdin minus bat denean. Alfa berdin bat denean, sistema bateragarri determinatu hau ebatzi behar dugu. Alfa berdin bat denean, sistema bateragarri determinatua da, eta bakarrik lehenengo bi ekuazioa dauzkagu. Horrela dagoenez, laburtze metoda erabili dugu. Kenketa egiten badugu, bekoa ken goikoa, geratzen da hemen isa, 0i, 0z, 0. Orduan isa, 0 izango da, eta orain geratzen da bakarrik, i gehi z, berdin bat, bietan. Ekuazio bat daukagu, horregatik indeterminatua da. Bakandu aldugu i, zaren menpe, bat ken z, bai? Eta orduan, z lambda bada, parametro bat, i izango da bat ken lambda. Eta x beti izango da 0. Hauek dira soluzioak, sistemaren soluzioak, alfa bat denean. Minus bat izateko, sistema bateragarri determinatua denez, Kramer metodoa erabiliko dugu. Horretarako, A determinantea egin behar dugu. Bi alfa ken bi, eginda dauzkagu. Alfa minus bat denean, minus bi, minus lau ematen da. Eta orain, A-isa, A-i eta A-z kalkulatu behar dugu. Horretarako, A-isa kalkulatzeko lehenengo zutabea aldatu behar dugu
honekin. Orduan, gogoratu alfa minus bat denez, lehenengo zutabean izango da minus bat, bat eta bat. Bat, minus bat, minus bat, eta hemen minus bat, bat. Bi hauek proportzionalak izan da, 0 emango da. Bestela, Zarruzen erregela erabili alduzue. Orduan, isa izango da a isa zatia eta emango da 0. Gero, errepikatuko dugu gauza bera a irako, lehenengo zutabea izango da berdina, bat, bi, bat, eta orain i zutaberen ordez kokatuko dugu hori. Minus bat, bat, bat. Eta hemen minus bat, bat. Hau kalkulatu ondoren, bat, gehi bat, ken bi, gehi bat, gehi bat, gehi bi, minus bi, gehi bi fuera, eta ematen da lau. Orduan, ai zatia izan da, izango da lau, zati minus lau. Hau da, minus bat. Errepikatuko dugu gauza bera amaitzeko azetarekin, lehenengo zutabe izango da berdina, bigarren zutabe izango da bat, ken bat, eta zeta ordezkatuko dugu. Minus bat, bat eta bat. Berriro, edo Zarruzen erregera erabiliz, edo bi hauek proportzionala direnez, 0 ematen da. Eta orduan zeta, 0, zati minus lau, 0 izango da. Orduan, soluzioak izango direla, isa 0, zeta 0, eta i minus bat. Hau izan da dena, mila esker. Ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.